Eguerdion Euskal Herritarrok eta ongi etorria txorienera. Aste honetan esaten ari garen moduan, denboraldiko, azkenengo asteazkena. Eta, bueno, nik txorienen sekula ekarri gabeko errezeta batekin atorkizue. Eta, bueno, atal batekin. Eta hori da, egala. Hemen dago, behian egala, behitu holan, ingo dut. Karo, nik, holan, bidibiduta ikusi dut, esan dut. Hori azpizuna da, txerri azpizuna da, ez? Ez, hau da, egala da, eta zerekin beteko dugu, baintza horrekin eta Roquefort gaztarekin. Azkenengo astean topera gatoz, eta, bueno, gero patata pure normal batekin, hemen, gurina eta desente izango da, gure errezetan gaztarekin krematxu izango da, orden patata pure normal bat ingo dute oliorekin zapalduta, eta, bueno, hobenera da, azaltzen hastea, zerri mar dugun, eta laburpenarekin joango gara orain. Gazta urdina sardezkarekin birrindu, jarraian intxaurrak birrindu eta gehitu. Oreganoa eskaia gehitu eta ero arrautza bat eta esnean hasi eta hori ere nasketara batuko dugu. Behi egala gatzez eta piper biltzez ondu, betegarri honekin igurtzi eta ero bildu ingo dugu. Lotu eta gorrituko dugu lapiko batean zubizian. Atera eta lapiko berdinean baratxuria, kipula eta zenere txikituta bota. Erregozi pixka bat, gehitu behi egala berriro, ardoa bota eta utzi murrizten. Belarru zaintzuak eta salda bota, eta tapa jarri onderen labera sartu 180 gradutara ordu terdiz. Bitartean, patatak egosi, horrekin pure bat ingo du, egin dagoenean, atera gure egala, aluminio paperarekin bildu, saltza murrizten jarri, birrindu eta zerbitzatu, saltzarekin eta patata purearekin batera. Orduan, etegarri ezberdina segia da egala eta ikusten denean normalean, hola, jente asartzen dio pateen bat, ero arrautza egosiak, olibak bai botatzen dizkiote, batzuk, betegarriak olakoak izango dira. Hau, ezberdina ingo dugu gaur, eta, zuek etxean probatu, guk aurrena probatuko dut, esango dizuegu, eta gero, ez dago zoitzakirik. Egala hori bai, arategira joan barko zaete, aste bat lehenago ero, ni gaur joan nintzen Alberdinera, Alberdi, egala behar dut. Ezurra egin, ezur gabe, ezur gabe, eta gero biltzeko, ez da izar, denboraekin eskatzen baduzue, arategian lortuko dizuete. Orduan, honek gauzak badizue. Bai. Joven eskatzea. Nik entzun dut eskaerak geroz eta ohiku hauak direla, ez? Ez da holan aragi pieza bat asko kontsumitzen dana, ikusten duzuen moduan, da zigorrek lehen erakutzi dauda luzia eta oso zapala, biltzeko oso aproposa, eta horregatxe deitzen da egala, ez? Holan, beixak egalak ogiko bazauen moruan. Ikusi zuze abestia tara dion Julenek egalari? Ikusi dut, bai. Seguro zu abestia? Egalak ebaki banizkio, esen behia izango. Ez zuen alde egingo, baina norrela. Ezen gehiago behia izango. Bueno. Oporrea barritu, Julen. Bai, igartzen da. Oporrea barritu, burua joaten ari zaigu. Bai, ikastaro bukaeran gauzela, igertzen di horako gauzak. Baina, horrek itxindotza erreferentzia egalak, edo pieza hori, egoten da, zuen txosnetako ogitartekoan piperrak egoten dien leku berdinen. Solomo azpixan. Hore, egoten da, pieza bat sabelean dauena, eta daukala zapore pila bat. Grazia indotzo. Hori nidia da, ez da Julena da, Eta, beti izan da, aragi bat merkia. Bai. Da, hirugarren piezako, edo hirugarren mailako atal bat. Orduan, merkia da, baina zigorrak esan dagoen bezala, aurkitzu nahi badozue, arakinara joan bizari, apurtxo bat lehen hau, eta lortzeko. Zebestela, egunian bertan, ziurrenik, ez tozu eukiko. Hau, normalian, itxendana da, gixatutarako da asko erabili, zera oso aragi pieza gelatinozua, baina ebero bebai, holan, fin moztuta dagoenean, guk ingo dugun bezala, txingarretan bebai eitxenda. Hortan askotan, txurrasko moduan ezagutzen da, edo lan txigorki bezala. Eta bebai da, aragi pieza bat, igual hementxe Euskal Herri mailan ez dala asko erabiltzen, baina, Amerikan eta asko erabiltzen dana, adibidez, Perun, badaukie erreste bat malaia frita deitzen dana, eta aragi atal hau da, espezifikoki, eta gero Mexikon badau beste bat, baitu, nik ideia mondoztala txorinerako datorren urterako, zeitxura oso dauka, deitzen da, laiuda, eta da plater bat, eta da olako, ez dakit, ore bat, krep bat izango basan bezala, olako pizza bat edo izango basan bezala, eta dauzka babarrunak, barazki pila bat, guakamolia, eta hori aragisa. Beraz, nik ikusi dute internetan argazkiak itxura hona zaukan, da igual, izango da, txorienen bigarren aldisa erabiltzen dugula egala.
Bai. Ja, bakigu lortu aldala. Eta esan dako, harakinei normalean, egunean bertan ziurrenik, agian zuen herrikoa, bai? Ziurrenik ez dutela izango, ze jendea, lehen esaten genuen askotan, ez? Lehen jendea juten zen, eta tal ezberdinak eskatzen zituen, baina gaur egun itxura hori galtzen ari gara. Eta, baina, aste batetik bestera normalean lortzen dizuela. Orduan, pisua gaina hor kilo terdi inguru ibiltzen da, eskatu alduzu, zuen nahi duzuen tamainan. Eta, beste aukera bat gure errezetategirako, ez? Eta gero, bebai da, nik pentsatzen dut, ekonomia aldetik garrantzitsua, baina gero, animalixan duintasunagatik bebai ze, igual, oitxuta gauz, azpizunak, txuletak, eta olako gauzak jatianak, baina ez du kontutan izaten, hori jateko guk animali haundi bat, eta oso bat, behi bat, hiltzen ari garela. Orduan, horren beste atal batzuk ez erabiltzea, pentsatzen dela, ez bakarrik desaprobetxatzeko, baizik eta apur bat, errespetua emoteko animalixai, ez? Erabili, azkenean, egalata, dana jaten da, hori, gaur egun, batal hauek gehiago erabiliko ditu, aragi xeatu bat egiteko, eta horren modan dauden hamburguesak egiteko, gero, itzen dugu, hamburguesen inguruan, ze horreko albiste bat ekarri dizuegu, holako arategi batean Galizian, ez da izan bat hamburguesa klaseta duen. Orduan, holako atalak eta hoian, lehen garai batean ziren jendeak horrelakoak egun berezitarako, astebukara datorrela eta holan beteak eta prestatzena, eta gaur egun hori, tamalez galtzen ari dan zerbait da, ez? Orduan, guk erakutziko dizu erreza dela errezeta hoitea, eta ez daukala inungo misteriorik. Betegarria hemen induana lehengo gazta ondo sardeskarekin pixkate birrindu. Intxaurrak gehiegi ez zapaldu, atal batzuk ikusteko, batzuk handixo bat daude, gehiegi ez birrindu, zela hautz moduan gatzen da. Eta gero, persila bota diot, hemen daukat, oregano lehorra, koiaraka txiki bat, eskaia baita. Eskaiarekin ni gustatzen zait lehorrean, baina kontu zibili barra, zapore pila bat daukat. Nik egin izan ditut, haugat oitxura botatzeko aragi bolei daulan, eta inoiz pasatzen manaiz, ni, jaten dut, baina etxean kejatu jendia. Umientzako batez be, espeziekin, espadauzo itxuta egisa da fuertia izan leikela. Hori argi dau. Eta errezeta hau, erreixa izateaz gain, gainera nutrizionalki oso interesgarrixa da, ze aragi pieza honek, ditxu proteina asko, aberatsa da proteinan, 100 gramoko dauzka 18 gramo proteina, eta 100 gramoko bebai gantza 10 gramo. Beraz, hortaz aparte dauzka kaltzioa, zinka eta C vitamina, berez, aproposa, gainera gero, jateko proteina iturri bezala, gantz iturri bezala bebai, eta gero faltako jakun, hidrato apurtxo batekin komplementatzea da, ez da zetan plater bardinean izan bier kasunetan aukiko dugu, patata pure bat, baina bestela, hau janda, entzalada apurtxo batekin, barazkixak hidratoa dira, eta fruta apurtxo batekin olan postre bezala, menu orekatua. Kontutan izan, gaur intxaurra sartu bitugula, orduan omega 3 pila sartzen ari gara hemen, intxaurrekin, koipea unak sartzen ari gara, pixkantan neti daukan, placer bakarra izan da, ez? Hemen, arrautza bat, eta biko jaragada ero ez gutxi gora bera, eta hau jongo naiz, ondo nazten, eta erengo egala ireki, hemen daukat, errategiko papela, hortarako nik uste dut, aproposa dela, eta hori, gatza, piperbeltza bota, gainean irekiko diogu betegarri hau, eta betegarria izan alda nahi duzuena, eta gero, bilduko dugu, lotu ingo dugu, lotzen behin bainoetan ikusi gaituzue, orduan, baina, ikusiko zuen nola iten dugun, Hori, ogi apurtxo batekin txigurki batzuten lan pate holan lodi bezala, be? Usaila benetan erra botatzen nahi duen, eta... Badabil. Beste aukera bat izan daiteke, baina gaur egalarekin jungo da. Hori, eta zigor, zuk aukeratu dituzu gainera Euskal Herriko intxaurrak, ez? Hemen betidanik guk ezagutze ditugunak. Egizan hau paketikoa dira, ez dakite nungo dien, ez dakite... Kaliforniakoak, akaso? Akaso, agian bai. Gure etxekoa bentsat txikia bada, baina dana janda dauz. Gure etxekoak iazkoak danak ventilau dauz. Amakolan saretxo eta neukite ditu, baina ara juten garenean, janiten ditu, eta zeingo dugu, etxekoak ez geratzen. Hori da. Nik badaukanen bezero bat, zerbitzarin bezala itxen dagoenean lan, taberna baten, uda baten, unibertsitate garaian, naukan bezero bat, hiltzan ja, txintxu,
txintxurreta, arrasatekoa esan. Betxu, txintxu nireko arekoa da. Bai. Haupa txintxu. Txintxu arrasatekoak, beti gartzen zuztan, propina bezala, bi intxaur. Bai. Beti gainera. Hola, nardaua, da hor egoten zan, terrazan da, ja, nausisa zan, eta ekartzen zuztan, gero ja, horturako gauzako, oparixak ekartzen zuztan beti. Baina beti egunero, bi intxaur. Hori gustatzen gaten neri, beraz, besarkada bat, txintxuri horre dauen tokixan. Bera gainera, beti bat zelan deitzen zuztan. Zelan? Hombre, Patricia, billeti. Biteli ezakixen esaten da, beti billeti. Eta billeti, bera igualan ataraten dako da beti, hombre, billeti. Bueno, ene. Bueno, intxaurrak oso osasuntxuak die, hori edanok badakigu ez, hemen Euskal Herrikuak, baina badauz batzuk, ontxe oso modan jarri diela, hemen txorinera ekarri zitsugun, eta die Brasilgo intxaurrak. Horan, itxuran die aputxo bat luziauak, txikitsuauak, eta azala daukie ilunaua, eta esaten dauie, diela apurtxo bat osasuntxu hauak. Brasilen, de hecho, ezagutzen die betiko gaztetasunan iturri bezala. Itxaur saltza horrekin egiten hasi beharko naz? Igual, bai. Ez dakit egisa holan izango dan, baina egisa dana da selenioa daukiela ugari, pila bat. Eta selenioak itxen dauena da, erradikal libreak horrein kontra jarduten dau. Eta horrek itxen ditxuna da, gure zelulak eta kaltetu. Erradikal libreak. Orduan itxen dago, hortan lagundu. Eta hortan, jendeak hartu itxea itxu. Baina, egunean bakarrik hartu zeinke, bat edo bi. Asko jota. Osa, txintxuk arrazoia zeukan, bi ematean. Hori da. Txintxuk Euskal Herrikoak ematen zuten, Arek esaten da eskuka jana legune. Baina bai, Brasilgoakoak izaten badie, gutxi hau hone daukie selenio pila bat, selenioa da antioxidatzaile oso potentia, eta asko jaten baditzuzu, izan lehike augitzea digestio arazoak, eta buruko minak, eta olako asko. Selenio asko kontsumitzen dozunean, aldozu hartu selenosia. Beraz, ez jakuko meni. Bat edo bikin, nahikoa daukau. Zene, gaztetasunan eta hori izango gabe, niri gehiagi nauzu konbentzen jazen, niri zerbait gustatzen bazait, jakinda bakarra ero bi hartu behar dituzula esatezu. Bueno, zuk txokolatia beze jamse bagaten duzu. Atal bat edo bi. Bueno, egunean 3 lau bilakatzen dienak. Bai? Bai, txokolatia. Baskaldu ondoren da faldu ondoren, atal bat. Nik beti ataltxo bat. Gutxiendik bat. Ja, baina nahi gabe batzutan, baina nahi dut esan txokolatea 2-3 jatearren ez zait pasako ezer. Bueno, herri gueltan itxatzi alda, baina ez zait seleniosia sortuko. Hori orduan, alde hortatik nahi hau txokolatea jarraitzen jarraitu. Bueno, ireki du, hemen bukaeran beti, edo zein bete garriten badugu, horrelako bizkotxo bete bat erolan egiten badugu biribilkia eta hori, beti bukaeran utzi inbarra pixkat, ze bestela kanpora ateratzen da, biltzean. Orduan, gatza eta piper beltza bota diolen, eta hain ingo duena hartu, bildu, eta lotzen jungo gara. Eta horrelako zerbait lehen ikusi duzuena, baina, ja, loditu da. Nabaritzen da pixkat, volumena hartu duela. Hartu da, bai? Horrelako lotzeko soka bat hartuko dugu, nik hemen beti iten dio, lehenengo horrelako, horrelako kolapillo bat, urkatzekoak, urkatzekoa baina arrexa, Honek trukuak. Lotu hemen, estutu, eta hasiko gara, ez duzuen ontzako ezautzen, horrela hartu, buelta bat eman, eta onantza, pixkanaka, hartu, istutu. Alan dabe, honek saltzeitu uste sare bat egia dauzenak, ez da? Ja, karratutxotan eta etorten dienak, eta bakarrekin biosuna da, hori bildu, da olakotan, listo. Eskontza, Martin Berezaten eskontzatan emoten ziren, azpizuna ematen zan. Karo, horren beste azpizun ezin ziren ibilin lotzen. Eta hien genuena zan, gaina sare horiek temperatura aguantatzen dute. Osa, txingarretan jarri alzan, eta azpizuna forma mantentzen zuen. Estierreko. Orduan, nik egin zan, olakorik gero erosteko ez dut aurkitu. Arategian, eskatzen bai zuen arakinei, ziurrenik badauka, euneko eun esango nuke badaukala. Eta ez dela olako, ferrete isaten eta aukiko dabe. Taki ba, bai, sukaldeko kontuak izaten dituzte, baina olako sare hau ja oso zertako erabileko jendia gehiago, nahi dut esan hau, bai, arategietan da olako piezak eta hola biltzeko eta holan, bai, baina bestela egunerokotasunean ero jendiak, ez dakit hau igual tekniko egia da. Nik uste bai, ez hau gehiago dela. Bai, ez eskerrik asko.
Bueno, orduan hori, justu hemen pixkanaka biltzen, gero ingo du hemendik ona, hemengo bi muturrak ere, eta ala ere, bueno, hemen beti betegarri pixkat ateratzen zaigu, Egisa da, sukaldian da zabizenean, ona izan bizara bai eskulenetan, Ze batzutan eskertzen da, ez da? Horan, bueno, gauzak adibidez politxak usteko, eta beste gauza batzutan bai trentzak eiteko, loturak, ez dakize, da olakotan, bueno, eskertzen da. Hombre, bentsat eskua purtsu bat aukitzea. Zan da, legunien honekin, egin zen, brikorearekin, jakite irukiak eta egiten, da, bere teknika da, baina, bueno. Geometria basikoa, eta horako gauzak, bueno, bai, eskertzen die. Eta ontxe, Brasiletik, Frantziara. Zer dago, Frantzia, zer dago? Gaur erabili dugun osagaietako bat, Roquefort gazta. Karo, bertako gazta da, da lakaune... Urdina, hau, Roquefortez, urdina zan. Urdina zan? Bai, bueno, bai, familiko. Urdina normala. Urdina, bai. Cabralesa, Baldeona... Urdina. Urdina generikoa. Hori da, urdina. Badauz urdin generiko asko, baina lehena holan asmatzen izan zen Roquefort gazta. Eta hortan, zauen hartzai bat, kobasulo baten esaten zen, aztu jakola gazta satitxo bat, ogi satitxo batekin, eta gero ogi san onjuak, pasa jakola gaztai, eta bertan denborakin sortu zala, heldu zala batean kobasulora, da zauen gazta hori, aputxo bat, urdin juta, bazaukan, bai lizun pila bat zauzkan, eta alatabe hausartu zan hori jatera, eta hortik esaten da dauela Roquefort gaztan edo gazta urdinan jatorri. Hori da nik esan behar nizuna, hausartu zan jatera. Ero gozea handia zeukan, ero fede handia beragan. Nik uste gehiago izango zala gozia, Hombre. Garai hartan gozia, esaten da 11. mendekua zala. Pentsa, gure oskaioan, erolako, gaina horrek itxura dauka, guztaizu. Pateak eta bebai hartzen dut lizun, geruza, eta inorreztan ematzen hori daztatzera, eta gian zoragarri dago. Zigor, 2024 urtea da. Hori, dana, norbaite probatu du hori, zigo. Norbaite probatu da hori fijo. Beraz, egila da, ontsi jendeak ez daukala gozia edo gozia aukitzen badau, badauzkadala gauza atsegin hauak eta eskura. Baina, nik deskubritzen bada, deskubritu da izela beste hon batek. Bai, hori da. Nik momentuz ez dut lizunik sartuko hauan. Roquefort gaztana baina. Eta Roquefort gazta egisa da dela, ezagunena, 1926an eman zotzien jatorrizko izendapena, baina badauz, beste gazta urdin famatu pila bat. Adibidez, erresuma batuan dau, Stilton gazta, badau, Asturesen Cabralesa, badau Leonen Baldeoneko gazta horpikos de Europa zonaldian egoten dela, hemen txebe bai ekarri dugu pila bat, Italiako gazta urdin famatuena, Gorgontzola. Eta baditzugu pila bat, baina gero egoten dire supermerkatutan eta dendetan hori gazta urdina eta hori bakarrik jartzen dauena. Eta hori izaten da, normalian, errezeta horietatik abiatuta bat, holako generikoa. Eta hortan, aukitzen dau, ardi gazta, normalian, behi gazta izaten da, barkatu, behi gazta, gero aukitzen dau, hau zera, gatzagia, kuajoa, eta gero onjo bat, deitzen dela, Penicillium roqueforti. Eta hortin, errezeta horrekin abiatuta bai, gainera ontsa Euskal Herrixan, badaukau labele barruan, gazta urdin bat. Urdina deitzen dela, gu hor Euskalduna baketzu beti originalek izan garela gauzak izendatzeko, beraz, urdina gazta, gaina ardilatxakin einako gazta urdina oso goxua. Aukera aukitzen bauzue, paregabia. Eta hemen aipatu izan dugu, zorionez eta gure hartzaiak eta animatzen ari dira, egia esan, gazta urdinak eta jendeak gustatzen zaio, eta Asturiasa joten danean danek hartzi zute bertako Cabralesa, eta hemen nire inguruan ezagutzen ditut, hainbat biru hartzai, ja dagoeneko iren dutela gazta urdina, eta aina oso goxua. Eta orduan, guk benzaten duguna, zerbait gehiago gure oskaiurako, ero gure menuetarako, eta aina, hori, 0 kilometroko bada, eta bertakoa bada, eta goxua bada, asko zobeto. Hori, gero, Cabralesak ekartza dutzunean, Asturiasetik lagunen batek, edo bikotiak, edo zuk, ara joan da familia ekartza dutzazula, maleteruan zelako usaina, hori antzen baten dozula, Asturiasen egon zara? Indala 6 hilabete baina. Baina, kotxetik usaina ez da joan oraindik, ez. Hori da, honek, larruzko poltzuak eta neskanak, batzuk joaten zen, ez dakit, marraketxera da, ekarretzu larruzko poltzo bat. Eta horre poltzuak igual balkoian edo lehiuan aixi hartzen
5 edo 6 hilabetean, ze horre dauka usai bat oran fuertia, gaztakime bai, gertatzen da, edo oskaiuan aukitzen badozue, ez? Bai, nabaretzen da animali batena dela, ez dela sintetikoa, larru hori, naturala dela, eta, bueno, hortik atara dutela. Hemen, lapiko bat, kontutan izan behar dugu, aukero labean bukatuko da. Hau izango da, erregozi bat izango da, estofatua esaten den erderaz, eta hemen izango da, barazkia botako ditugu gero, ardo pixka bat, salda pixka bat, eta ero, tapa jarri behar diogu. Nik tapa kasu honetan, honek, neukan tapa berai sartzeko horre labean sartzeko, orduan aluminio paperarekin. Jarriko digu, baina gu nahi duguna da, ez dugu nahi lurruntzea hemen bera botako dituen suku guztiak. Oie nahi ditugu hemen mantentzia eta horrekin labian egostea, bere urarekin, horre ardoak utziko dienarekin eta saldarekin. Orduan garrantzitsua da, hori zerbait, ontzioa, labean sartu aldu zuena, erretilu bat izan daiteke baita, eta gero, hori, aluminio paperarekin ero biltzea. Honi, buelta ematen jungo naiz, eta, bueno, bitartean, kipula asenarioa, lau baratxuria tal, eta gero hemen ekarri dut olako buke garnie bat, eta hemen dauka bakarrik ereinotza eta eskaia. Biak dauzkat, eta hauek gero horra jungo dira baita. Orduan, xerretan mozera. Hale ba. Gizarti azken aldixan dau, ez dakite antzeman dozun, gainera ontxe uda hurbiltzen dau, eta argaltziakin badauz 11 notizia. Eta dau, holako lodifobia batekin itxututa, ez, gizartia. Beti die notiziak, zena argaldu, zena jeitsi pixuz, eta normalian notizia honek gainera itxeitxustena da, elikagai batzuk demonizatu. Adibidez, gaurko errezetan, bateon batek esango zaben, hau etxaia, hau etxaia, hau etxaia bebai. Gazta urdina koipe asko. Gazta urdina, da, etxaina, gazta orokorrean izaten da normalian etxai nagusixa. Bai. Gero, hor tartian bebai, holan, nutrizionistek esan da, kontsultera joaten dan jendiak, ez, holan, bilurra aukitzen dauen elikagaien artean bebai, patata egoten dela, hemen daukaguna, fruitu lehorrak, bebai, hemen dauzkaguna, bebai, hor egoten da bilur pila bat, segeixau, txokolatia... Eta ze jaten du, jende horrez jaten du, patre? Nik ez dakit, baina, ogixe eta pasta die beste bixakolan jendiak bebai, aukitzen daunak, ez dakit, bilurra, bezala... Arroza ere hor sartuko dute, segurenek, gero ez? Bai, hidratoen artean pila bat, baina gehiago izaten dira pasta eta ogixa. Orduan, kasu horretan, alde batetik, ez da bilurra auki bier, loditzen bazara. Loditzen bazara, ez da esebe pasatzen. Bakarri da, purtxo bakeixo pixatzen dozula. Baina ez dau esan nahi gainera, ez dauzela osasuntxu. Zenik ezagutza ditut, jende argal pila bat, ez diela, ez dauela bape bizitza osasuntxu eramaten, eta gero, jende apurtxo bat lodixaua, bizitza eramaten dauela, osasuntxua. Beraz, hori ez da isela indikatibo bat izan. Gero, udako, notizia horrek eta ikusten badituzue, nik, nahitzen holan klik egingo, ze ontsa egisa da, presio pila bat dauzkagula. Sare sozialetan, beti mezu hau, ez dakit bideratzen dela, telebistatik bebai. Horre gauzak, kalte itxen botzue, min itxen botzue, itzali eta pasa. Ze mezu horrek ez die bape positiboak. Bai, oin egia da, urtean zer, aritzen da kirolarekin, ez? Bai. Osa, zointan, basu esan da, lehen motain, hau iten du jendeak, eta ero, urte guztian zer, korrika eta bizikletan da biltzen gana betikoa gara. Eta oin, duela, apiriria bukaeratik maiatzetik aurrera esageratu eta ikusten duzu jentea, neskamutila pila bat, hori, korrika iten dezatzen dut, korrika sekul ez duzu, nabaritzen da, erropan, asko juten dira olako marka famatu hori kirolana ara dendara juten dira, goiti bera disfrazatzen dira txirrindulari ero korrikalari, eta hor ateatzen dira, eta hori, pilo bat ikusten dituzu, baina, kirolaita ondo dagoela, baina hori ere ondo inbar dela. Hau bezala, jatea bezala, eta azkenean, beti estremo guztia txarra dira, eta lodi basta de hori, ez da, osasuntxoa, noski, baina pizkat, kilo batzuk izan da. Niko normalean baino lau boskillo gehiago zan. Eta bitxu ze ondo. Bai. Zesan dutzu izebak. Ondo nau, mejorauta, zauz, lehen eskastute egoten zinen. Eskastute eta, karo. Egisa da, garai hartako, garai honetako, baina nire amamak eta, amama Terek, amama Juanik, nire izebak eta, holan,
ikuste hostienean aputxo bat loditxu hau, beti zauz, holan guapa usauz. Holan, mejorauta zauz da, esaldi nagusixa, ez? Ne mutila da oso altua, baldaro gaita malau, ne guzta ditu, eta oso argaltxua, bueno, gimnasioa joaten da, baina argala dau. Eta behin joen zan, etxera, da, jo, Denis, mejora usara. Eta bera posik zauen. Eta zauztan, jo, zauzta, mejora guin nazela, hobeto ikuste doztala danik. Bai, baina aldi berian nahi dago esan, gizendu izarela, Eta berak, behitu, enak isen, etzak isen. Hori bai, jakin inbira. Ni, lehen, etxian itzen, ni 14 urtekin, gaur egun baino, agian 10 kilo gehiago bizatzen dituen erolan. Eta ni nintzen, hori, mutia potoloan, sanua, esatero, bitu gure umetzu eta ez da, pero, hasi nintzen argaltzen, eta danak, eskaztuta, gaixorik ez da izan, ez, oin, ez batez bestia. Nire ustez, nire uste apalez, horre komentarixua be, konfiatza askoa dienean, igual, baina horre be, ekidin inbidi, pertsona batei ez dutzazu esango, jo, zemak izendu zaren, ze satar zauzen, eta alderantziz be, jo, zemak argaldu zaren, zelako satar zauzen, horrek, gauza be, kontua hundiz, pertsona batei, min askoen leike, da eragin psikologikoki zuk ez dakizun bezala, beraz, nik beti dut, norbaiten fizikoa, ez da komentau bier, inoiz, inundik inora. Ez. Bueno, erregozi ditugu, hori, pare bat minutu, Azenaria, kipula eta baratxuria, ikusi baratxuria apurtu indu dala hola makarri zapalduta, gero kontua hau birrindu ingo dula, hori bai, buketa atera ingo dugu, oin sartuko dut hemen, edo hone zapore emateko, eta ardoa, gutxi gora dela hori, 200 mililitro erolan, botako ditugu, hau lurrunduko da, eta ero hemen salda daukat, saldarekin lurruntzen danean, litro erdi ero behar dut, ez dut estaliko, erdiraino ero geratuko da. Saldakoa, hemen kontutan izan gero aluminio paperarekin bilduko dudala, eta ez dala lurrunketarik egongo. Zerbait lurrunduko zaigu, baina atarako dugu hemen lortzen dugun ia salda guztia. Eta hala ere gero pixkat atera eta murrizten utziko dugu, eta berrindengo du. Orduan, ezerrez, usten dugu hemen hau lurruntzen, saldakoa. Beitu, gutxi gora hemen litro erdiro, murrizten eukin dute hemen gure salda, eta orain, labea 180 gradutan daukat, aluminio paper hartuko du, eta erotu, izaten bago tapa bat, labera, bado da tapa batzu burnizkoak, labera sartu aldienak, olako batekin, hobe, baina bestela, honekin. Batzu bebe, eukitza dituzte, silikon askoak, edo? Alde, brillantia, beti, generu ekutzen, ekutu behar badu, gitartekoak eta iten ditugunean beti, atal brillantia kanporantza, alderantziz da, itxusia kanporantza, bestea ogitarteko ekutzen. Hori, garrantzitsua da, ze danok egiten dugu, oso ogitarteko politak egiten ditugu, baina ez daukat ezentzurik. Eta hau, esan dakoa, ordu terdi, 180 gradutara, eta ero etorriko da, patata birrinduta eukingo dugu, azkania esan dakoa, olioarekin bakarrik onduko dut, zer gehiago ez, gatza eta piper beltza. Eta, hemen aragia kanpoan, eta saltza birrindu, eta zerbitzatzen. Oso ondo, oso goxua. Bueltan gara, dagoeneko gure egala, hemen, labetik atera eta aluminioarekin batu behar dala ez hostutzeko. Hora taraten jako apurtxo bat, betegarrixa, hemendik urten da, saltzak ere bazaukan rokefor pixka bat, baina birrindi dut, eta egia esan oso goxua dago, hau indu dena birrindu. Patata pure ere, hor, Maria bainoan jarrita dukat, baina Patriz dut ikusten. Hor, listo. Bero mantentzeko induana sardezka batekin, da olio txorrota botatzen junaiz, da holan birrindu dut. Eta baino duguna, hoxe, gure egala moztu, atal itxusi hau. Hori guretako gero. Hau ez da botatzen ezer, Eta hau, gero, holan edo plantxan? Ez, hau, berez, saltza pixatekin, hementxe. Eta ikusten da, hor betegarria ikusten da nola dagoen, Bai. Oso ona betxu erakutzi, hemen ikusiko da kamarian. Intxaurrak ikusten dira hor, horratik atalak intxaurrana pixkat ikusin behar dira, Saiatu behar gara ez moztutzen, ez birrintzen gehiegi. Eta bitxia, aragixan koloria ze txurixa dan, Eta lehen ikusi neko gorria zala, baina, labian indunen, saltza pixkatekin, hemen bakarrik epeltzeko izango dela, Hauran, akordatzen az, beixan biribilk izan, bai?
Redondua. Redondua, famatua. Bai. Behitu, fama izan zuela garai batean jatitxe lehorra gisa, ez? Lehorra, ni iruditzen zitzaidan gauzat. Nire makitzen dago, Bai. Eta nik etxean eta einot, baina lehortxo xamar. Enaiz oso biribilzalea. Egizan, jaten dut, baina, bueno. Hau, hemen bota ez? Birrindu baino lehen garrantzitsua, Atera indiogu gure buket garnierra, esaten dana. Eta hemen, irekin aldi bat emango diogu hemen guari. Eta plater bat atatzen badia zu, Patri? Bai. Eta kotzu bat zapala? Bai, mesedez. Hau zapal bat jarriko. Aukeratukot, hau. Plater dotorea. Bat, zartuko. Horreko jo, razioa. Raziokoa bat bakotzan dako, ez? Bueno. Hemen zema jarriko zinon. Hau, patata, bi iru. Bi asko, jota. Bai, iru igual geixegi. Iru nik usto gehiagi, izango zela. Jatetxe baten dako igual bai, baina etxien basauzulan... Ez? Ja, asko da. Pusketa handia. Ez que gaina... Hola neguzia, lodi moztu dut. Bai, hori egisa da. Gero, gazta, intxaurrak betegarri moduan, zuk esan dakoa, pure aldamenean darama, orduan, nik uste dut, bikin, nahiko. Ondo goazela, Patri. Eta hemen, hoxe, hau izango zen, gure, basikoena hau izan da. Oliba olioa, gatza eta piper beltza. Besterik ez dauka, baina hala ere zoragarri da. Eta hemen, gure behi egal betea, rokefortarekin eta patata purearekin. Eta perrexiarekin. Hori, oin ja, hogeta boste euro gehiago. Kobratu gizu. Bueno, hau, sardezka eta labana, nahi eta nahi ez. Eta maira. Ia, xerraskua, hau zein guruzu. Honekin hobe. Bueno, moldetu gure. Horrek eixo moztuko da, bai. Ni purearekin hasiko naz. Ni aragixakin orduan. Xamurra dagoen. Oso xamurra. Eta honek berez, zaporia dauka, hor, kontzentratu da dana. Gazta da ez du behar gehiek izatea, ikutu bat eman behar dio. Eta naiz eta oso goxua benetan. Eta naiz eta gero belarrak kendu dituzun. Dauka belar zapore pila bat oso goxua. Benetan, gazta, aragixa, patata. Baina kombinazioa. Bigarren errezeta daukau, bitelaren esku. Beraz? Hori da, ontsa gatoz. Lehengo kombinazioa ona izan da, aragia, patata, gazta, intxaurrak, eta oingua be, ez da txarto egongo. Betxu, kombinazioa izango dira gamba batzuk, burrata, pasta, eta gero saltza berde bat. Saltza berdea ingo kuiatxoekin eta espinakaken. Eta nik uste gustako jatzula, baina gambak gordin idoiaz, kontuz. Tartarreran ero? Tartarreran, jarriko ditugulan topinera da. Kontau, zer emarrozu? Ontxe kontakotzat. Lehengo saltza bat egin gau, horretarako kuiatxoa sueztituko espinakekin batera, eta abdigun dauzenean birrindu. Pasta egozin gau, eta bitartean gambak gordinik dauzela, zati txikitan zatitxu, eta gatza, piperbeltza, olixua eta limoi birrindurakin marinatzen utzeko ditugu 5 minutuan. Gero pasta egozixa saltzakin zerbitzatuko, gainean burrata eta gamba tartarra. Berez, nahiko simplia. Bai, bitxia da, kombinazioa, ez dakit? Bueno, horanik, zatika probau izan dut, saltza probau izan dut askotan. Gustatzen jatena, normalian nik antxoakin eta altzatzen dut lan zaporia purtxo bat, eta albakakin bebai, baina gaurkoan, simple erara botako. Gero, pasta burratakin beti ondo doia, eta tartarra bebai jaten die pila bat, beraz? Bai. Baina hori, egia da, gamba txiki hauek gainera holan txikituta badoaz eta holan tartarreran. Eta behian daukaguna jarri eta oinarrian beroa baldin badago, kozinatu egiten da baita, Ez da guztiz kozinatzen, baina jarriko genuen pastaren gainean, pasta atara berria, ero, pixka beldurra ematen baizu nahi dut esan, oinarrian jarri eta ero pasta gainean jarri, kozinatu inguzien, era bat, azkenean, hauek ez dute ia ezer behar, horrela, bero pixkatekin zeitun kozinatzen dira, eta gero bestela, badago jendeai, ematen diona pixkatolan, erreparo pixkatolako gauza jatea, hartu eta sopletia. Hartu jatzen duzu gainean, da sopletiak fin, olako
Bueno, sashimi kurruskari bat moduan ingo genuke, gainen jarritakoa pixkat erre, eta hori Japonian askotan iten dute, han badaude postu piloak kalian, piteli joten basara budan ikusiko dituzuna, non arraia, bueno, asko gainera, arraia daukate, arrande, olako kristalesko arrainde txiki horietan, zuk nahi duzen eskatzen duzu, ataratzen dizute, harrapatzen dute, antzura horrian mozten dute, freskuago ezin da izan. Hori mariskerixatan eta bezala, baina hori da, eta kalekoa, eta merkatuetan, arrai merkatuetan olako piloa daude. Eta sopletia pilo bat erabiltzen dute, eta azkenean iten dutela, azalan aldea pixkat kozinatzen dute, join txakoli feste izan da, Portugaleten izan zen, da horrein nuen, horrelako sardinarekin. Portugaleten zen, orduan, bueno, Santurtzi Portugalete zerekin lotzen dugu? Sardinakin. Orduen egin nuen, sardinakin ituen, ireki, gero gatzetan ordu bete euki, marinatzeko ero izango azan moduan, eta ero kendu garbitu, eta gero azalan aldea goraka dagoela, sopletiekin pixkat azalan aldea txigortu, eta orduen ja sardina usaia ikusgarria da, eta hori olako pontu saltza batekin, olako saltza gazigozo bat, bizi-bizia, horrekin zerbitzatu eta oso goxo eratzen zen. Eta horako gauzak? Ia, errepikatzen duzun ja gaur, asteazkena da bixarko da etziko errezetak, euskau pentsauta, baina irai aldera. Bale, irai alderako, bale. Hemen txe, hau martxan, hau egosten jarriko, eta fabrikatzaileak esaten ditzu, behitu, hemen, 10 minutu, beraz? Holaxe, listo. Osondo, danak hemen barrorantza. Bai, eta uretan, gatza. Hola, gatza, behitu, tartarra erabili behar duzen orda. Bueno, txorinen tartarra gaimaten ditu, galuziana, egin dugu aguakatiana, izokinana egin dugu. Tomatiana eta egin dugu, bai. Zein zan hau berezia, saltxitxoiana izan duzu, Patri? Bai, hori da, saltxitxoiana bai, egin dugu. Hori oso goxo eratzen da, saltxitxoiana gainera. Bueno, hori ere egin dugu, eta hori nik txakolinak egin, bueno, bai nuen baita bat makaiauena. Makaiauk esatua, azkenia makaiauk esatua, bakizue, gordina dago, baina gatzak pixkat kozinatu egiten du, ez? Orduan, ez da gordin, ez da makaino fresko bat hartu eta hori bezala. Gezatuarekin ere, bueno, tartar bat egin nuen, eta tartarrak hemen nahi beste dituguna, bakizu ez nundi datorren, horre ekialdeko herrialde tartaro handik ekartzen da izena, eta bueno, saltza tartariaren saltza hemen egin izan dugu, hori maionesa bat, horre kaparrandua, luxokerrak eta hori, guarnizio moduan gehiago erabiltzen dela, baina gaur egun gero eta gutxiago ikusten da, eta ni benetan goxua dela. Oso goxua, eta tartarra gainera estiezetan beti gordinik izan biasa, adibidez, nire izebak itxen dau Gabon aldera, itxen dau izokinketuaken. Orduan, erosten dago hau, izokinketua potolo-potolua dana, eta hori laukitxotan zeberai esan da, bera gordina ondiokan, sako laguzaten, orduan itxen dau, izokin tartarran, berdinakin, hau da soja saltzakin, liman birrindurakin eta, baina hori, biak erabiliz. Biak erabiliz ez, bakarrik ketua. Ketua. Oin izan, ni biakin egin daukat bat, eta ketua eta gordina erabiltzen duzu, eta horre egia da, badago, dauka freskua, izokin freskoaren freskura, eta eraberean oizean behin, ketuaren ikutu bat, ez da ketu egia, dauka ikutu txiki bat, noizean behin sartzen dalagoan, oso ondo geratzen da, eta bien nasketa hori. Ni jartzen ditut agian, 200 gramo izokin freskoa eta 100 ketua. Eta, bueno, ketuana gutxi hau izan bidaz, bauka zaporea, askoz be potentiagoa, orduan horrek bebai aldau, bestia, aburat itzali. Hementxe, gure tartarra gaurkoa izan bida, askoz be simpliagoa zaporietan, ez dotzau saltzarik jarriko, bakarrik ingo dugu, oliba, limoian birrindura, gatza eta piper beltza. Izango da, zen aixa dugu, honen zaporia, ez? Zaporia, bera. Ganban zaporia. Berez, honei, huelta pare bat, hau kozinatzen joango da lasai. Hori izango da, saltza berria, ez? Bueno, berria, koloria izango dago, ez pentsa gure saltza berriarekin. Ez da pesto bat, ez da gure, hori legatzan saltza berria da, saltza berdea. Oso ondo. Eskontzarako menuan saltza berdean zerbait eskatu duzu? Ez, saltza berdean ez. Pilpillian. Bai, legatza pilpillian. Legatza pilpilla. Bai, legatza hola gainera suprema lan haundixa, pilpillakin. Hori inbiosti. Bueno, gu pilpilla, legatza bere pilpilla ateratzen du, ez? Saltza berde ba,
benetako saltza berdia, ez da irina erabili behar. Erabili behar da, arraiak berak botatzen duen gelatina. Lehatzak ez dauka, makaioa beste, hemen xuberoa jatetxean ite gendun lehatza hartu baratxuria. Oliba olioa, lebatzan sartzen gendun, eta gero eragin, han mugitzen eta loditu iten du baita. Pilpil bat da azkenean. Kontua da, pilpil horri, perrasila botatzen geniola, eta azkenean saltza berde bat. Gero likido pixka botatzen genion, izan aldala ardotxuri bat, txakoli bat, ero ura bera, bestela, eta hori mugitzen, lodituko da azkenean. Ez da txarra. Eta hor, eskontzetan, menuak gaur egun, ni aspaldi naiz jun eskontza batera. Modernoa dira, oraindik kroketak eta loko gauza jarraitzen dute. Ontxe, emote dutzue aukeriak, eta aukeriak egoten die danetarikoak, ez? Klasikoa, betikoa. Klasikoa ondixak eta gauza modernotxu hauak. Arasua niretako dau, alde batetik, ze jende joan bidan zure eskontzera. Gazte pila bat, baina bebai dauz nire gurasua, nire aitona monak, osabai, zeba, lenguzun hausixak, gurasuen lagunak bebai batzu badoi esela. Kroketak abezin dituzutzi horiek. Horren nahi jada, kroketak, otarraiskak, azpizuna, daulako gauzak. Orduan, egisa da, ematen dutzuela aukeria, gauza modernotxu hauak, eta orduan gukingo duguna da, mokadutxoak horrek, koktelekuak, jarriko itxu kroketak eta, baina hori igual, eseri baino lehena igual, zeuri egiten da gaur egun, sarrera nolako, eromai altuetan, pixkat, pikatzeko zerbait gauza jartzen dizkizute. Zaiz, nire amaginarrebak, bera komendatzen dau jantzan, bere kuadriako baten alaban eskontzara, eta jantzitxun danak, koktelian, dana gordinik. Dana zien, honetartarrak, tatakiak, ez dakize, sushiak, orduan, claro, hori jende gaztien dako, ez zelako modernua, zelako guai da, gero hamburguesa txikitxo batzu da. Hola, baina, jende nausiak esan zaben. Zer da? Txarra ez dago baina, hori, hemen nunda hau, arraina da, nunda eusolako gauzak. Ze jendeak oraindik badauka txip hori, eskontza batetik atara bazala, janaria belarritatik ateatzen zaizula. Alez ezin bai, ze ikuste zaitxote hemendik eskerreko begi honetatik. Ez, hori ez da. Ez da. Baskari bat dala, horre, egon behar da luze, ni bai banaiz gaur egun eskontza asko ite dituze, motzaldera, ero laburraldea, ez, lasai egon behar da. Daguna disfrutatzekoa gainera. Baina, neurria. Gero, janarixa, nahi ala ez, pila bat dagoela ez eitzen dira, lehenko hori ez, jarri baino lehen, baskaitxo bat edo holan koktel bat. Gero, baskaitxa zauzera eserita, baitzen die, lau plater edo, postria. Gero, egoten die holan batzuk rezena edo deitzen diela. Zer da hori? Afaldu baino lehen edo dantzan zauzen bitartian hor jentia jartze ditzu. Hamburguesa, kentzana bat. Baskaria afariarekin jalotu dugu? Ixa, baskaltzen, karo, eskontza baten baskaltzen bukatze oso, seiretan, atzaldeko seiretan, poster deixetan. Nik askotan bukatzen genduena eskontza eguerdian emateana eta afariarekin lotzen genuen. Bota inbarrezaten genituen, eskatuta bat zeukaten ez, baina eskontza batzuk eskatzen zutelako, gero arratzadean afaria guretzako nahi dugu jatetxea, zerbait atara holan pikatzeko jendean dago, baina bestela, zerbitzua bat zegoen, jende hartu, eta esatezan, sentitzen du, afaria dauzkago gabean, jaso inbar du gaudena, eta zazpirak aldean berandu jota, lehena hor normalean alzan, kanpora bota berri zatezan jendea, ez dituz afariak ematen. Argi dagoena da, lagun batek esan zuzan, zure eskontza zuria izan da, holan, engozu, ez dakit, zehozezu kozinatu edo koktelen bat, nahi izan betxo. Ni ara joan gonaz, baskaltzera bakarrik. Beraz, niregatik ez espero ezebe. Behitu, hementxe, gure gambak moztu ditugu, holan txiki-txiki, eta limoi apurtxo batekin, oliba olioa, hementxe, piper beltza, eta gatza, gure tartarra eina. Hau utziko marinatzen ointxe, 5 minututxo. Bitartean, itxoen gau pasta bukatzei, 3 minutu geratzen jakola, hau bai birrinduen gau, eta gero torreko gara, dana bateraia zerbitzatzera. Ondo. Hemen txaukau gure pasta saltza berdiakin. Ontxe zerbitzatuko duguna. Eta... Hau, burrata gainean da burrata gainean gambak. Hori da. Orduan, ontxe, holaxe. Jak.
Gero, gainean, burrata izan bida pasta baino handixagoa. Hoi dana, osorik bat. Bai. Oso ondo. Bakoitzak botatzen nahi dauena, hau da burrata gaztaken. Hori da. Eta horrela gustatzen zaigulako, zer? A ber, zer izango dago. Eta gero gainean joango die, holaxe, gamba batzuk, itxusako plater politxa, piper aputxa gehiago, eta hautxea gure pasta, saltza berdea, burrata eta gambak. Eta ontxe, barrura. Boi, hemen da nartzio zaila. Bueno. Burrata pixka, bai. Baitxu, burrata eta gambak, alde batetik. Gambak espatik, gamberri da. Jose goxua. Benetan nola. Etxean itxego modukoa, oso goxua, erreza, merkia, bueno, gambak holan pixka eta garesti. Burrata be bai, baina bueno. Ja, ospakizunean gauz, ja, oporra dauzkabor ate joka, beraz, merezi dugu. Eta hoxe, bixar, ostegun birala, beraz, etorri gurekin, da hemen izango gara. Beti erroi. Agur.